Ez dakit nola hasi elkarrizketa mirari. Bazuk ez badakizu, Zegon gintezken bata edo bestea, bueno, galdetzen, oida, bai. zuk galdetu nahi duzu? Baina zuk deitu didazu, Ja. beraz, zuk galdetu Bueno, edo... eta baietz esan zenion berehala. Bai, Mi esker. zuri ez dakidalako ez esaten, hori ere izango Bueno, da. grabatzen hasi baino lehen ere esan dizkiguzu beste baten batzuk, ez dakizune Bai. ez esaten. Pertsona batzuk duten superboterea edo nik ez dakidala ez esaten. Ben joan ginen ikastaro bat egitera, Bai. ez ikasteko. Eta, Nola zen? Virginia, nola zeukan izena? enaizu batzen, baina bai Virginia. Bai, Virginia abizena ez dakit. Baino... Ona izan zen. Baina gaizki hasi genuen, ze ez esaten ikasteko ikastarora, agian ez genuen joan behar. Hori da. Ja, baina joan egin Porrot. ginen, eta ez dugu ikasi. Mirari Martiaren iraola. Mila esker baietz esategatik, ze, bueno, lodifobia jarri nahi genuen mai gainean, Bai? eta egia esanik lodifobia eta loditasuna eta loditasunen onarpena zurekin ikasi dut ere. Gogoran dut, uste dut, Oiartzungo Iturriotz auzoko jaietan zela, Bai? 2016 izan daiteke. 17. 17. Bai. Eta holtza gainean ikusten zaitut, eta esaten medikoak ere potolita esan zizula, eta zu zure baitan pentsatzen ari zinela, esantzak potola. Bai. Ez? Bai, pixka bat, bueno, potola hitzak konotazio negatiboa du, eta askotan irain bezala erabiltzen da, ez? Edo zer gauza esan diezazukete, baina potola edo, bueno, gazteleraz gorda, bai, irain bezala erabiltzen dela, adjetibo bezala erabile beharran, ez? Eta hor ikusten da, bueno, gorputz guztiak, ez dutela leku berdina gizarte honetan eta gure buruetan. Eta zuk, mirari, noiz ez dakiten buruari onartu edo noiz eman zenun ontzat lodia naiz, eta gero batzuek erres jartzen dute koletia, ez da zer gertatzen, baina horrek badarama bere prozesua. Bai, eta oraindik ere hau eguneroko zerbait da, eta edozein egunetan nik topatu ezaket nire burua zigortzen ispiluari begira edo pentsatzen ni naiz hemen nagon potola bakarra, ez? Eta, bueno, bada eguneroko lanketa bat, ez dakit esaten noiz izan zen, bueno, hau da nire gorputza, eta nik honekin bizi behar dut, eta ez naiz nekatuko, edo ez dut sufrituko nire gorputza aldatzeko. Ez, agian hori da egiten dugun zerbait, edo nik egin izan dudana, ez? Askotan pentsatzea argaltzen naiz, zoriontsu izango naiz. Eta hori irakasten digute, ez? Zure onagatik, eta hobeto egongo zara, eta hobeto sentituko zara, agian bai, baina igual ez, nik dietak egin ditut, jaitsi naiz kilotan desente, edo, baina iristen da momentu bat, ez dudanak gehiago jaistea lortzen, orduan gutxiago jan behar, osea, triste, ez jateak ere, ez, triste jartzen ninduen batzutan, eta uko egitea, planei, edo, ez zenik etxetik kanpora ezin dut jan, eta holako gauzak ere gertatzen dira, ez, orduan, bueno, da, etengabeko zerbait, eta, bueno, ikastea, kirola egitea dela, zure gorputza osasunerako, edo ongizaterako, zure burua lasaitzeko, baina ez helburua argaltzeko. Nik uste hori ere gakoa izan dela niretzat, ez? Ni mendira ibiltzea joaten naiz edo kirola egiten badut, konturatzea dela niri on egiten didalako, baina ez helburua argaltzeko. Ez zara edozein mendira joaten, gehienetan. Bueno, etxe ingurukotara eta azken boladan igual utzita dut mendira joatea, baina bueno, beste jarduera fisiko batzuk ere egiten ditut, ez? Baina bai, saiatzen naiz tarte horiek hartzen. Egia da osasungintzatik beti bideratu izan dela mezua oharkabean agian, baina egintzazu kirola argaltzeko, ez? Eta esan ordez egintzazu kirola plazerretik, gorputza bizirik sentitzeko, mugikortasuna, ez? Azkenan zure ogibidea gero hitz egingo dugu, baina mentala da oso ere bai, ez? Beraz, gorputzaren askatasuna bilatzeko ere. Bai, eta ez beti da helburua argaltzea, ez? Osea, nik
nire analisi guztiak eta ongi daude, nik ez dute inongo osasun arazorik, ez? Bai, kontu da kilo gehiago ditudala, beste batzuk baino. Eta onartza, korputzak desberdinak direla eta garela. Eta baitare gizartearen begitara korputz mota batzuk daude ederrak direnak eta beste batzuk ez dira, ez? Eta batzuk dira desiratuak eta beste batzuk ez. Eta ez dena desira horren gainean ere eraikitzen da eta orduan ni ez banaiz argala, naiz desiratua izango eta horre ere sortzen da buruan konplejo asko eta buelta asko ematen zaizkio eta gutxiestea zure burua. Sentitu izan duzu inoiz izate baten gainetik, emakume izatearen gainetik, lodia bezala tratatu izan zarela, berdin du, gizon, emakume, haur, heldu, lodia. Sentitu izan duzu hori, jarri izan dizutela aurretik, ezerren gainetik? Horrela orain lehen botean edo ez dute hori hola pentsatzen edo hola bizitu behintzat, ez? Bai bada markatu nauen zerbait nire bizitza osoan. Baina gero, gertatu zitzaidan, orain dela gutxi instituto garaiko argazki bat eskuartera iritsi zitzaidan, orain dela 25 urteko argazki bat, eta ni orduan nire buruan lodia nintzen. Baina ikusi nuen argazketa, eske nintzen lodia. Kontua da, orduko edo nire beste klaseko neskak baino zabalagoa nintzela eta titi handiagoak nituela, baina potola ez nintzen. Baina orduan ere buruan ere zegoen potola nintzela. Ez, orduan, horren gainean eraikitzen joaten zara eta zuk ikustezu, joaten zara konparatzen, eta ni naiz hemengo potola, lehen esan dudan hori, ez, pixka bat. Zure ibilbidean prozesu bat egon da, ez, Mirari? Nik trikitixa elkarrekin jotzen genuenetik ezagutze zaitut, hauntxa trikitixa eskolan Irunen, eta arrezkero, Oihartzun irratian urte mordoska aritu zera, eta batean erabaki zenun bukatu da. Banoa eta banoa publiko aurrera. Bai, aurretik ere bertxotan ibilitakoan nintzen, eta, bazegoen plazak deitzen ninduen, edo jende aurreko jarduna bai gustatzen zaidan, ez? Eta, irratiak ere badu jende aurreko jardunetik, eta ordurako ere gauza asko aurkezten dituen Oihartzunen. Eta hor izan zen, sentitzea Oihartzun irratiko nire fasea edo bukatu zela, edo beste zerbait egin nahi nuela, eta batartean Euskal Herriko txapelketa nagusi bat ere izan zen, eta hor argiarako damutuko zaizute egiten genuen, eta hor hasi zen zerbait humorearekin lotuta, Oihartzun irratean ongi etorri katxonderztan ere egiten genuen, eta lagun hon bat esanez, zergatik ez zara bakarrizketak egiten hasten, ez? Ez dago, hola inor, gainera euskeraz, neska zara, emakumea, nik uste dut ekarpena egin dezakezula. Eta, hola ikastaron bat egin, bai, hasi nintzen, eta lana utzi nuen, nire buruari errepikatzen niolako, nik umore egin nahi dut. Zertzen hori ez nekien. Eta 2017an Iturriotzen Oihartzunen aukera sortu zitzaidan bakarrizketa egiteko. Egia da ordurako Jon Zabaleku Zapozenak 3 urte edo zara matzala esanez egin behar nuela, eta orduan eman niola baiezkoa. Eta hori prestatzen zeri buruz hitz egin nahi nuen, ez? Eta zen garai bat, medikuak esan zirala argaldu egin behar nuela. Argaldu nintzen, kirol pila bat egiten nuen, eta horrek sortu zizkidan baitare egoera xelebre asko. Eta orduan erabaki nuen hori kontatu. Xelebrekeriak. Bai, herriko lasterketa egitea, eta orduan herri guztian nire entrenatzaile bihurtzea. Ez egin behar duzu, kilometroa ez dakitzen batean, ez dakize, zenbaki raroak esaten zizketen, ez nuen ezer ulertzen, nik nahiko lan ez, nerea egiten eta nerea bukatzen, ez? Baina, olako gauzak gertatu zitzaizkidan.
gero bai Marri Gizaproba taldekoekin ere elkartu nintzen, eta bueno, bai euren Facebooka eta eramaten nituen komunikazio gauzak eta hola, baina entrenatzera joaten nintzen eurekin entrenamentu fisikoak egitera, eta oso lagun arte ederra topatu nuen, menditaldearekin ere hasi nintzen, eta bueno, orduan horrek ahalbidetu zuen, gauza horiek denak kontatu ahal izatea humorez, ez? Zenik medikoak argaltzeko esan zian gerriko mina nuelako, eta esan zian argaldu egin behar duzu, eta etziaten beste aukerari jarri. 20 kilo galdu nituen, baina nik gerriko minarekin jarraitzen nuen. Beraz, bai, pixuak eragingo zuen, baina niri ez ziaten soluziorik eman, ez? Argaltzea etzen izan soluzio bat. Eta hortik aurrera baitare, zu argaltzen zarenean, zure inguruan esate dizkizuten gauzak, eta ze guapa zauden. Eta, taleno ez. Ez? Niri behin esan zian lagun baten aitonak, inoiz norbaitek esaten bazigun, ze guapa zauden, kaka itera bidaltzeko. Zen, esan behar digutela, edo guk ere esan behar dugula, ze guapa zaren. Bai, eta hor puntu batera, eta oso guapa zaude, eta baina argalduta, eta aurpegiz oso polita, zea, olakoak ere esate izkizute, eta zu hor, zerrik asko. Mainuka da, gehiago. Bai, edo, aurpegizean guapakin kilo batzu galduta, eta bai, klaro. Eta, hor da baitare, ni bakin hilodia naizela, ispilu asko ditute etxean, ikuste dute nire burua, eta gero umetatikan, arropa erosteko pasatzen dituzun trauma horiek. Ez, zuk dituzu 14 urte, baina ezin dituzu jantzi zure lagunek jaz dituzten arropak, edo bularretakoak, edo denalakoa. Eta horrek traumak sortzei ju, edo nik gaizki pasatut, eta kontatu nuenean, ikusten nuen oholtzatik jende askoren bizipenak kontatzen ari nintzela. Osea, nik nire izenean eta nire bizipenak kontatzen ari nintzen, humorez, baino jende asko ordezkatzen ari nintzen. Identifikatua sentitzen da jendea zurekin. Bai, nik bakarrizketetan edo kontatzen dudana, esaten dute, nik ez dute zer asmatzen. Da, nire bizipenetatik edo nire ingurukoen bizipenak hartu eta nire bihurtu, eta nik uste dut jendeari ere hori gustatzen zaiola, ez? Egia kontatzen dudala. Sentitu zu inoiz, niri bai gertatu zaite, horregatik galdetzei zut, orain dakidan hau edo orain dauzkadan gaitasun hauek, orain dela 20 urte izan banitu, komentario batzuk erantzuteko, edo isilean agian hainbeste ez sufritzeko. Bai, lehen aipatu duan argazki hori ikusitakoan zaten, mirari honek ikusiko balu, 25 urte, ez, 25 urte beranduago zertan ari den, nola bizi dituen gauzak, agian desberdina izango litzateke hori. Ni elkarrezketatu batzuen aurrean txiki sentitzen naiz, ez? Edo batzuei ez diet eskatu ere egiten, lotxagatik, edo, haiek kokatzen ditut nun baitor goian, eta ez dakit haien aurrean isilik gelditzeko beldurrez edo. Eta aste honetan pentsatzen ibili nintzen da, nola ze galdetuko emirari, eta sensazio berdinarekin, iritzen zait garapen handia ezagutu duzula. Ez dugu aipatu ere ez, baina ETB-en gero aipatuko goitzetik hortzeran, baina gidoi egintzan ibili zara ere denboraldi batzuk. Bai, eta gaur egun ere ala nabil, hitzetik hortzerako gidoilarian eroni naiz, eta sortu zitzaidan aukera, eta jendea galdetzeit, zuk gidoilari izateko ikasi zuta? Ez. Baina izan da zerbait oso instintiboa, kazetaritza ikasi nuen, eta gidoigintza bere hortan, ez, eta programa desberdinetan, eta gustora aritu naiz, ez? Niretzat umoregile zela gainera erronka handia izan zen barrelibreako gidoiak idaztea, ez? Bakarrizketak ordura arte niretzat idatzitan nituen, baina hor besterentzat. Eta gaina kurioso izan zen, hilabetean bat edo idazteko, eta nik, bai. Eta hilabetean behin, ados, eta bukatunen astero idazten, ez? Beste batentzat, eta hori ere eskola handia izan zen, eta oso gustora
egin nuen gero Txorienen egon nintzen, sukaldaritza programan baita ere, eta horrera ikusi nuen, bueno, 2 urte egin ditut, izokinari buruz idatzi nezaken guztia ere idatzi dut, eta arraizopari buruz ere bai, eta ikasi ditut euskeraz esaten luzokerra, eta alberginia, eta arbendolak, baina jazta. Bueno, esango nuke zure inguruan eta euskal sare batzuetan ere zure kroketak ere ezagunak direla. Bai, famatu egin ditugu, baina bai, gustatzen zait, sukaldaritza eta, bueno, sukaldean aritzeak ere ematen ditulako lasaitua. Ez dut prestatzen ez dakitze otordu baizik da gauza oinarrizko gauzak tartean kroketak. Nik gogoan dut hitzetik hortzerako lana eskaini zizutenean nola kontatu zenidan, ez? Eta ilusio handia hartu zenuen. Bai, ze banera matzan urte batzuk esan ez, nik noiz baitete ben saio bat aurkeztuko dut. Hori esaten nuen, eta gogoratzen naiz, beste programa batean gidoilari nengoenean, eta gidoilari taldeari esan nionean, nik noiz baitete ben saio bat aurkeztuko dut, eta parre egin zuten. Eta nik, nik hemen saio bat aurkezten dudanean, eta hori errepikatu dut, umorea egin nahi dut bezain beste. Eta, bueno, aukera hori iritsi zitzaidan, baina hor, egun berean gertatu zitzaizkidan 2 gauza, ez? Esan zidan, zuzendariak, bueno, nahi dut, pentsatu dut, zu aurkezle izatea. Eta nik, pozik, zen nire amets bat. Eta agian, kazetaritza ikasten hasi nintzenean, edo aurkezle izan nahi nuenan, ez zegoen telebista aukeren artean potola nintzelako. Eta hori fakultatera joaten zarenean, eta inkestak eta eginda daude, emakumeen artean oso gutxi dira euren burua telebistan aurkezle ikusten dutenak. Beraien gorputzagatik, ez? Irratian bai, prentsa idatzean ere bai, eta ni ere hoietako bat nintzen, eta agian hori zen nire amets ezkutua. Ez, telebistako aurkezle izatea, ze, klaro, telebistan ez dago aurkezle potolarik. Ez, edo daudenak oso gutxi dira, eta referenterik ere ez dago. Eta justu, pozik nengoen horregatik, eta deitu zidaten beste kontu batengatik, jantzitegi proba bat zela eta. Eta orduan galdetu zidaten ze taila erabiltzen duzu. Eta, bueno, 50, 52, 58, bueno, markaren arabera. Eta telefonaren beste aldekoak esan zuen, ostia. Eta sentitu nintzen oso gaizki. Eta orduan, izan zen pixka bat lur hartzea, ez? Potola zara, mirari. Eta orduan, oraindik ere emozionatu jena, bueno, eta gero hori kendu nion, eta zure lanagatik nahi dute zuok aurkeztea, jendearen gara iristeko duzun gaitasunagatik, edo dena delakoa, edo igual beste inor ez dagolako, eta zu zaude hemen, eta aprobetxatu egin behar da. Baina, bueno, eta gaur da eguna, bueno, claro, ni naiz aurkezlea, baina naiz gidoilaria. Eta nik programa ikusi egin behar dut. Ez, badaude batzuk ez, nik ez du nire programa ikusten, zetzait gustatzen nire burua ikustea. Niri igual hainbeste ere ez, baina gidoilaria nahi zenez, eta mozketak eta egitea eta erabakiak hartu behar ditudanez, ikusi egin behar dut, eta horta ere ohitu naiz, baina bada bueno, asteroko lanketa bat, asteroko programa delako, bueno, joan eroso jantzita, joan zera, baina ez pentsatu horretan. Eta, egun txarra duzunean, batzutan pentsatzen duzu. Beste dei bat ere jaso zenuen, polita, proposamen batekin hain zuzen ere arropari begira, ez? Bai, bueno, horre izan zen, jantzitegia aukeratu behar genuen, eta ika markari, geronek idatzi genion, jakin gabe nik ikusten nituen, eta hauek ez dute tailarik izango niretzat, eta baietz esan ziguten, eta niretzat arropa marka batek gorputz guztientzat egitea oso garrantzitsua da, ez? Eta jantzi pila bat eman zizkidaten, astero jazten naiz euren jantziekin, eta oso gustora. Egia esan elkarlan hortatik, eta hori bazkenean da erraistea, zure egunerokoa. Atzera egingo dugu pixka bat mirarinik, gogoan dut,
asko atsegin baitut zurekin farre egitea. Irratian hasi zinen lanean, gogoan dut etxera joan zinela, eta esan zeniela gurasoei, oi hartzun irratian hasiko zinela lanean, eta zura amak esan zizun, bai, eta lana noiz. Bai. Zu beti izan zarelako langilea, lan fisikoa egitearena ere, sagardotegietan, zerbitzatzen, sukaldean, gogoan dut farre egin genuela. Bai, bueno, azkenean gainera zen lanaldi erdiko lan bat, eta hitz egitea, ez? Bada belaunaldi bat, edo gure gurasoena, lan fisikoa, eta zenbat eta ordu gehiago, eta nik hori ere, oraindik oinordetzan badut, ez? Eta gertatu zitzaidan baitare, irratia utzi nuenean, ze gero ja lanaldia eta luzatu zitzaizkidan, irratia utzi nuenean tabernara itzuli nintzen lanera. Eta ja, bakarrizketak eta pixke bat ja, gehiago ateratzen hasi zirenean, eta hola, erabaki nuen ja taberna ere utzi egingo nuela. Eta hori ere izan zela resistentzia bat, ez? Taberna uztea, eta, kalkuluak egin, eta, ni bakarrizketetan nahi bestira dut, eta taberna nahi beste, orduan. Bai, hori oinordetzan jasotzen diren gauzak dira, eta zaila da, motxila horiek ustutzea, eta nik ere ikasiko agian lasaiago bizitzen ere lan gutxiago egingo nuke. Pikoketakoa zara oi hartzungoa, zuk beti zehazten duzu, ez? Bai, oi hartzunen azkenean, auzo bakoitzak duelako bere izaera, baina pikoketak, bere izaera ere baduelako, edo jendea asko joan izan den leku badelako, taberna dago bertan, familia ezaguna, eta ez gaude auzo batekin lotuta, gu gara hangoak, eta ja. Eta orduan, horregatik esatut nik pikoketakoa naizela. Bertan jarraitzen duzu? Oraingoz bai. Gero auskalo bizitzak txiribuelta emango dituen, baina bai, oraingoz bertan nago, eta, ni naiz pertsona horietako bat, etxetikan kanpo 7 egun baino gehiago ezin dituena pasa. Arnasa falta zaizu? Aiako harria falta zaitu. Izaten da ez, egun batzuk etxetik kanpo, da aiako harria ikusten dut, ja etxean nago. Agia oraindik 20 minutu falta zaizkit, baina etxean nago. Ikusten dira. Bai, eta batzen naiz, ia oporretara aizpata biok joan ginen, eta 10 egunetarako, edo 9 egun edo ezakiz, eta ja, 7. egunean biak geunden, igual ja etxea ere, bai ez, ja, baina, klaro, hegazkina 2 egun pasartez genuen, bueltatzeko, baina bada, etxea. Eta gero etxere itxi, eta gustora ibili zara, baina atxa eta amak etxeko iaz gauza jarra den, eta, hombre, hori, batzuk agian badute gaitasuna, ez, 10 egun edo bizi oso bat etxetik kanpo, ez naiz ni oitakoa. Inoiz, orain sareetan eta asko ikusten direlako, ez? Horrelako bideo motzak eta inoiz gertatu izan zaizu, lehen esan duzu, ez? Jatetxe batera joatean eta begiak zuregana joaten direla edo, ze batzutan aipatzen da, esaten dira, ez? Edo komentarioak egiten dira, hori dena jan behar duzu? Edo, benzuk hori bakarrik jaten duzu? Inoiz olakorik ere tokatu zaizu? Bai, edo, sobratzen dena eta mirari jango du, ez? Potolak jango du. Bai, olakoak izaten dira, edo, ez zaimeste jan, edo, ez, etxekoek edo esaten dizutenean, eta edo lotxatzea eskatu duzunaz, edo zuk jango zenuke zerbait, baino igual beste zerbait eskatuko ez ezan pentsatunik ezakit zer, eta gero agian ez eta inbeste jaten, baino... Zeza, taperra eramaten duen oitakoa, lanera? Segun lana azken aldean nabil batetik bestera, gaur taperrarekin eta gaur porropatataka. Asko gustatzen dizkite porropatatak, baina bai, postera ez dut jango, igual bai, gaur guztua jan nahi eta bestela ez zer gertatzen, edo, bai, izaten da ze pentsatu izan didan zerbait, egunaren arabera. Telebizan hasi baino lehen, 11 holtza zapaldu dituzu, ez? Idoia da Torre Garairekin batera. Sumatu duzu jendeak ohar gehiago egin dizkizula?
ezagunagoa zarela, telebistan ateratzen zarenetik edo? Bueno, pixkat bai, baina da herriaren eta gunearen arabera, ez? Orain dela gutxi gertatu zedan Hondarribira jo nintzen ibiltzera, goiz batez, libre nuen, eta gaur Hondarribira jo naiz, gozaldu nuen, eta pasiran nijoala, eta jendea begira, eta agurtu egiten duzu, eta entzuten duzut, hori telebistakoa da. Bai, telebistakoa da. Bai, olakoak gerozta maizago gertatzen zaizkitez, itzetik hortzeraren audientziak ere zira, agian sekulakoak, baina telebistan azaltzeak ematen dizu hori. Nik esatut, ez nahi zain garrantzitsua, ez naute gamonetan kantatzera gonbidatzen. Ja, eta kanpaikadak ere azkenan oraindik ez. Eta miluze famanotutara ere ez naute gonbidatu, orduan. Lehen esan duzu, ez? Askotan errepikatzen baduzu, etortzen dela, ez? Bueno, niri gauza batzuk bai, beste batzuk ez. Ez da gauza batzuk errepikatu eta etortzen dira, baina horren atzean ere badago lan bat, ez? Eta, bueno, nik nola ezagidan ez esaten, etorreko da. Eta Idoia Torregarirekin batera, mirari, zuek bakarrizketa umoretsuak egiten dituzue, euskara, feminismoa, eta beste 11 gauza, zure kasuan ere loditasuna sartu izan duzu. Bai. Nola izaten da ariketa, ez? Lehenengo besteak parrearazi baina lehenago gure buruaz sanoki irri egiten ikasi behar dugu, batera doaz? Bai, nik uste dut, askotan esaten da ez, komedia da, zauria, gehi denbora, berdin komedia, ez, ekuazioa hori da. Zuri mine manten dizun zerbait parrez kontatzea agian ez da erraza. Nik hori egin izan dut, eta, korputzarekin esan dudan bezala goraberak daudela, gogoratzen naiz bakean dagoena, bakean utzi egiten genuenean, hor bai bularri buruz hitz egiten nuela, edo sabelari buruz, tripari buruz, eta agian zaurgarri nengoen momenturen batean, Idoiari komentatu nion, bestakit hau orain kontatu nahi dudan, edo kontatzen nuen, baina agian ez gustora. Eta gero beste egun batzutan, bai, gustora eta libre. Eta, hor badaude zauri batzuk, eta zure zauriaren zabaleraren arabera ere, baldatzen joaten da, eta zu zauden momentuan, ez, momentuaren arabera ere, bai. Eta nola bizi duzu agian zuen ustez, oso gauza barregarria botatzera zoaztenean, eta publikoaren erreakzioa ez denean esperotakoa. Hori maiz gertatzen da? Bueno, gertaliteke, eta herriaren araberakoa da, eta pertsonaren araberakoa da. Bota herri bat. Hola, ona, hainbeste zagote duzu, nun pasa duzu, latz. Jo, leku askotan, Endaian, semerdiazu. Endaian, bai, hemen oso ongi pasa izan dugu, ez? Baina, agian, eta da, ezakite, garaia, lekuak, asko, gogoratzen dute, bakean dagoena, lesakan egin genuenean, lehenengo aldian, oso gogorra izan zela. Zuten ulertu? Ulertu agian bai, baina ez zen bueltan jasotzen feedbackik, eta, zen plazan, jende asko pasatzen, motorrak, ezakize, eta adibidez, lehengo irailean izan ginen stand-up egiten, eta sekulako emanaldi atera zen, arrakasta, jendeak oso ongi erantzun zuen, orduan, ez dakizu zeren arabera denez, eta agian zuk pentsatzen duzu herri batera joan, eta gaur kristona izango da, eta ez izatea, eta beste batera joan da, esatea, hemen zein azaltzen den, eta ez dakize, eta kriston emanaldia izatea, ez? Eta ez da jende kantitate kontua, ze guk 5-6 pertsonaren aurrean egin izan dugu, baina pasa ongi, oso ongi, ez? Orduan, ez dakit zeren arabera den, eta ez naiz gaur egun 7 urte beranduago ere esateko, ez? Ta leku batzutan matxisteak sartzen dira, eta beste batzutan ez. Orduan, 7 urte. Bai. Ja onartzen duzu, edo onartzen diozu zure buruari artista zarela? Bai, sortzailea naizela, edo umoregilea naizela, eta bakarrizketak egiten ditudala, bai. Zuri askotan gertatuko zitzaizun, ez? Igual egun txar bat edo triste, eta jendeak ez ulertzea, ez?
Mira, baina ze pasatzen zaizu edo badagolako izaera bat, ez? Edo pertsonatzuk badira kosta egiten zaigunak patxal ikusten. Bai, izan liteke, baina, bueno, niretzat da 2024 ez da urte xamurra izan, eta nik publiko aurrean, atera berri izan dut, telebistan, jende aurrean, eta nire honena eman, eta gero etxera joan, eta negarrez pasa denbora, ez? Orduan, bada olako txamponaren bi aldeak, eta biak bizi dituzu, eta batzutan zuretzat ere ez da erraza hori onartzea, ez? Orduan, batek esaten zian, ez? Baina nik oso ongi ikusten zaitut. Eta nik, klaro, bitzetik hortzera ikusteak konbalidatzen du jakitea ni nola nagoen. Nere lana da ongi egotea. Ez? Zu zaude telebistan, zaude elkarrizketa batean, zakize, eta ni, nire jarrera onena aterakut. Gero, bikoitzan ekatzen zara. Hori ere, hala da ze. Ongi zaudenean, zure onena ematea, erraza da. Baina, gaizki zaudenean, zure onena ematea, asko nekatzen du. Orduan, iaz goatzen naiz, bolada txarraren hasieran eta lankidate galdetzen ziala. Zu nola egiten duzu, ze bera ere etzegon ongitenik. Ezakit. Stand-up holtzan dago. Bai, bagabiltza. Eta labean, zer dago? Labean dago emanaldi berri bat, martxoan proba egingo dudana, neronek, bertsolariekin, eta izena du Norbere mundu intimo, eta pixka bat bazen, orain dela 3-4 bat urte, nuen gogoa bertsolariekin eta bakarrizketak probatzeko, edo, ez dut ezer asmatu ez dara, erregea eta bufoia bere garaian Ander Lipusek egin zuen, eta orduan egingo dudana, hori da, ez? Bertsolari batekin, bakarrizketak egin, eta bertsolari bat bakarra izango da. Eta emanaldi guztiak desberdinak izango dira, ze bertsolaria beti aldatuko da. Nik ez ditut bakarrizketak aldatuko. Ze pena naizela bertsolaria, beste lehengo nuen zuri. Ikas dezakezu, Ikas dezakezu. Eta, hori da asmoa, hori, martxoan 30-an, Baztanen, Arizkunenean egingo dugu proba, eta gero hortik aurrera ikusiko dugu. Julio Soto izan da baietz esan duen inusientea. Lehenengo biktima. Bai, gero ere egia da, oso eskertuta Baztango udalari, eta egia da, behar nuela kultur zinegotzi bat utziko zidana bere lekua edo zea, eta Baztango kultur zinegotzia lagumina dut, Julioren lagumina da, baietz esan digu, oso eskertuta. Ea bertan izaterik dugun. Ea. Mirari, nik galdetu nahi nizun, bai. Lodifobia aipatzen denean, badelako fobia bat, letortzen zen urrengoa egitofobia den bezala, oharkabean, sistemak egiten du horren kontra, ez? Baina oharkabean, agian ustez mentalki gauzak beste gixan egiten diren etxeetan ere, pasatzen den fobia bat. Irakatsi gabe apenas, lodi ikustea gaur egun gome bat entzate dugu meginela ere, gaizki ikusia zegoen, ez? Pandemian pasa posible zitzaizun gauza txarrena etzen, COVID harrapatuta hiltzea. Zen, loditzea. Eta horregatik, mundu guztia, etxean zegoen, eroa ezela, YouTubeko tutorialak eta ariketak egiten, eta loditzea da gertatu posible zaizun okerrena. Eta aurretan ere presio hori jartzen da, ez eman jaten horrek egiten du, horre loditu egiten du. Eta 3-4 urteko umea, eta lodia dago. Umea bada, mugitzen balima da, korre egiten badu alde batetik bestera, eske, agian bere gorputza hola da. Ez, gurasoak nolak gurasoen gorputzkerak ere eragiten du. Ez, goaratzen naiz, ezakitzen izan zen bikote bat, biak ama eta bai aita biak txikiak, altueraz txikiak ziren. Medikura eraman zuten umea, eta eski aurra oso txikia da. Ez, konparatuta beste bere adinekoekin ta. Claro, baina eski zuek etzeate 2 metro neurtzen dituzuenak. Orduan, gertaliteke aurra luzatzea eta zea, baina normalean, genetika ere hor dagoela.
Ez, eta gorpuzkerak ere, anitzak direla, eta konturatu gabe, eta gu gara, eta ni naiz nire buruaren kontra egiten dudana gehienetan, gerozta gutxiago, baina nik bola bat izan nuen, jende aurrera atera behar, eta eski ikusiko dute potola naizela. Claro, eske bistakoa da. Eta hori izatea zure kezka handiena, edo erabaki nola jantziko naiz, ez ezaten ikusi potola naizela, egon beltzez jantzen zure bizi osoa disimulatzen duelako, estetikoa delako, ezakize, ez sartu kamiseta galtzen praken barrutikan, ze tripa markatzen du, horiek ere desera ikitzen joan behar da, ez? Eta da eguneroko lan bat. Ezuk esango diazu ez, baina nik uste dut baiet, bazarela erreferente, ez? Jende askorentzat, ja, pantailan agertzeak ere hori dakarrelako, ez? Aurpegi publikoa, eta pertsona emakume gazte, lodi, euskaldunak pantailan agertzen direnak zoritxarrez etzarete asko, eta ume euskaldun asko, badira hitzetik hortzera ikusten dutenak, ez? Pertso eskoletan daudenak, eta ze esango zenieke? Gozatzeko egiten duten horretaz, ez? Beste zerk inporta gabe eta ongi pasatzea, egiten duten horrekin, eta gero gainontzeko guztia etorriko da, ez? Helbururik jarri gabe ere, eta erreferenteak edukitzea ona da, eta nik ere izan manitu ere garaian, agian beste kontu bat izango litzateke, eta nik ez dut uste sekulako jarraitzaile pila ditudanik, baina, astero azkenean emakume lodi bat azaltzen da telebistan programa bat aurkezten. Eta, ikustea, nik nuen ametxe ezkutu hori telebista saio bat aurkeztearena, ez dela ametxe ezkutu bat, ez lortu dezakezula, eta egin daiteken zerbait dela. Borobiltzeko mirari, gaur esan duzu porru patata? Gaur porru patata. Bakarrik? Bai, gero fruta pixkat edola, baina, normalean horrekin ere moldatzen naiz. Baina, ez porru patata hola bi kutxarilka, Asetzeko aina, taper desente bat. Eta bestela, pixka telebista ulertzen bukatzeko elkarrizketa hau, zure egunerokoa nolakoa da? Bertso saio batetik bestera, ez? Ibiltzen zara asteburutan bereziki, eta gero, zer dago? Bai, asteburutan libre nagoenean, eta emanaldirik ez dudanetan joaten naiz, eta gero, astean behin elkarrizketa bat grabatzen dugu, eta programaren sarrerak eta sketxak, eta gero, asteko beste egun bat edizio lana izaten da, eta hor egun osa pasatzen dugu zuzendariak, errealizatzaileak eta nik, programa bukatzen. Eta gero nik etxean egin behar ditudanak dira erabaki, ze bertso aldi jarri, ordena zein den, olako gauzak ez, eta elkarrizketa editatu, agian ordu beteko elkarrizketak ez ditugu egite, baina ordu erdeko elkarrizketa bat jetxi 13 minututara, gutxi gora bera. Eta horiek olako gauzak izaten dira nire egunerokoa. Guk hau ez dugu jetxiko, irauten duen irauten du. Mirari, mi esker, benetan, eskerrik asko. Eskerrik asko zure hitzi da. Aiztera arte.